Nire izena Jon Gorospe da eta Moodleko erabilpena azalduko dut. Bideo honetan azalduko dizuet nola erabili gure gela virtuala. Horretarako edozein nabigatzailean interneten idatzi gure web orriko helbidea, bai? uhi.eus. Hortan ikusiko duzue gure webguneko orria. Eta hau da ataria gela virtuala sartzeko. Izkin honetan ikusten den bezala. Gela virtuala sakatzen badezue, orduan sartzeko aukera izango duzue. Eta hortan jarri behar duzue idatzitako edo sortutako email kontua, bai, eta sortutako pasahitza. Gogoratzen ez badezue edo galdu badezue, bai, badakazue hemen behan aukera bat pasahitza berreskuratzeko, bai, hortan sakatuta eta idazten badezue, bai, esandako helbide elektronikoa, mezu buzoi horretan, email horretan jasoko duzue mezu bat, non egongo da aukera plataforman pasahitza aldatzeko edo berreskuratzeko. Orduan edozein momentutan berreskuratu daiteke. Orduan esandakoa idazten dugu hemen helbidea eta pasahitza ematen diogu botoi honi eta orduan kargatzen da plataformaren orria. Bai, lehenengo orri honetan, hau da, aginte panelean ikusiko duzue egutegia. Eta hortan egon daitezke, adibidez, egun batzuetan egongo dien arikteketak entregatzeko mugak edo azterketak edo lako ekintzak. Baina gure horri nagusia da hau, nire ikastaroak izenekoa. Nire ikastaro horretan ikusiko duzue apuntatuta zaudeten ikastaro guztik. Orduan, batean klikatuta, beti izango duzue aukera bera. Ezkerrean panela, ikastaro horren ataletan mugitzeko, erdiko panel honetan izango ditugu. Ikastaroen atalak baita, baina laukien bidez gu sar gaitezke edozein atala eta horko edukietan. Beti dago sarrera bat, kurtsoaren gidarekin eta ikaslearen gidarekin. Sakatzen badegu honetan, ikusiko dugu adibidez, zein da ikasturteko egutegia eta noiz izango diran edukiak lantzeko onlineko tutoretzak eta aurrez aurrekoak. Hemen aipatuta dauden zein egunetan egingo diren. Orduan, esan dugun bezala, beti daukagu hemen ezkerreko panelean aurkibidea mugitzeko atalen artean edo hasierara joateko beti daukagu goiko link hau. Hor sakatzen badugu, bueltatzen gera lehenengora. Orduan, honetan, ematen badiogu general, beti bueltatzen gara lehenengo horrira edo. Eduki guztiak beti sailkatuta daude berdin. Atal
bakoitzean sartzen banaiz, ikusiko dut edukiak lau ataletan banatuta. Lehenengoan da empezamos edo hasiera, eta hor nolabait egiten da sarrera bat gaiari. Bigarrenean aprendemos honetan izango ditugu ikasi behar ditugun edukiak. Eta hor egon daitezke, hori, tekstuak, bideoak eta iturri ezberdinetako gauzak. Sakatzen badegu honetan, adibidez, ikusiko dugu, salud, enfermedad eta alimentación. Orduan honetan, badaude, ikasi behar ditugun kontzeptuak, eta beti daude, liburu batean bezala, horri azalduta. Hemen, errekurtso hau ireki dugunez, joan gaitezke horri botoiaren bidez, edo bestela, eskuinean ireki zaigu hori dokumento horren aurkibidea, eta horren bidez ere mugitu gaitezke. Orduan, beti bezala joan gaitezke hasierara, eta hor begiratu lehenengo unitatean dauzkagun gauzak. Esan dugun bezala, hemen dago edukiak ikasteko, eta beti izango dugu aukera eduki horiek inprimatzeko. Hontan sakatzen badugu, deskargatuko da PDF bat, eta PDF hori inprimatu dezakegu paper batean, eta ikasi. Bigarren atalean, aplikamos honetan ikasi duguna aplikatu behar dugu, ariketa batzuk eginez. Hor, beti topatuko dugu irakasleak eskatutako ariketak, eta hor egongo dira jarraibideak ariketa hau burutzeko eta entregatzeko. Azken atala izango zen valoramos, da unitatea valoratzeko. Baina da, garrantzitsuena, baina oso baliagarria guretzat. Beti izan behar dugu kontutan, erdiko bi atalak aprendemos eta aplikamos direla garrantzitsuenak. Bata da ikasteko eta bestea ikasi duguna barneratzeko ariketen bidez. Eduki hauek edozein momentutan eta edozein lekutatik egin ditzakegu. Baina izan dezakegu zalantzak. Izan dezakegu laguntza beharra. Orduan horretarako badauzkagu tutoretzak. Eskuineko panel honetan beti izango dugu eskura tutoretza horien ordutegiak. Lehen ikusi dugun egutegian, markatuta daude egunak, eta hemen dauzkagu markatuta orduak. Orduan, aurrez aurreko tutoretza izan dezakegu ikastetxean bertan esandako egunan eta ordu honetan ikastaro honena, eta beste egun batzuetan izan dezakegu onlineko tutoretza. Eta horretarako bakarrik sakatu behar dugu irudi honetan. Ordu horretan konektatzen bagera, irekiko da bideokonferentzia bat, eta pantailan topatuko dugu irakaslea, eta ordu horretan konektatzen diren beste ikaskideak. Orduan hor izango dugu, saio bat, zalantzak argitzeko, jarraibideak eskatzeko, eta gure arazo guztiak planteatzeko.
Eta lanak egiteko badauzkagu panel bertan, kit digitala. Hontan sakatzen badegu, topatuko dugu batzutan ariketak egiteko behar ditugun tresnak. Audio bat sortzeko, bideo bat sortzeko eta plataforma bera erabiltzeko jarraibideak. Ez badakigu nola entregatzen dan tarea bat, ataza bat, hor izango dugu bideotxo bat azaltzen diguna. Eta hemen dauzkagun tresnak, hori, atazak burutzeko eskatzen badigute nola grabatu audio bat, hemen ikus dezakegu. Eskatzen badigute bideo bat, hor ere topatuko dugu tutorial bat, azaltzen diguna nola egin. Orduan, beti izan dezakegu hori, laguntza hori. Eta bukatzeko, azalduko dut egindako lanaren valorazioa edo ebaluazioa nola ikusi. Goiko partean topatu dezakegu, kalifikazioak izeneko atal bat. Hortan sakatuta ikusiko ditugu egindako atazak eta irakasleak emandako nota. Eta horrekin nik uste dut badagoela gela virtualean ibiltzeko hasierako ideiak. Espero dut zuen laguntzarako izatia eta behar badezue gurekin komunikatu, planteatu zalantzak edo eta itxaroten ez badezue nahi. Tutoretza bat izan arte, hemen izan dezakezue, mezuen navigazio kutxa. Honekin bilatu dezakezue gure izena eta mezu bat idatzi. Guk erantzungo dugu ahalik eta arinen. Sorte on plataformarekin eta ikusiko gara. Eskerrik asko.